Pixka diba. Itzen behar duena gata. Diputatuen Kontseiluak honako erabakia hartu zuen 2017ko urtarrilaren 10ean eginiko bilkuran. 2016ko abenduaren 20ko 27/2016 foru dekretuaren bidez, Gipuzkoako lurralde historikoko Eskibitsaso udalerriko itsaso herrigunea banandu eta udalerri independente gisa eratzea. Bai, legeak hala aginduta. Bai, legeak hala aginduta. Bai, zin egiten dut. Bai, legeak hala aginduta. Bai, legeak hala aginduta. Gorka Sasieta Barrenetxea. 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 Honen bestez, Gorka Sasieta Barrenetxea da presidente. Onartzen dut kargua eta hitz ematen dut batzorde kudeatzaileko presidente karguaren betebeharrak zintzo beteko ditudala, legeak hala aginduta konstituzioari men eginez estatuko oinarrizko arau bezala. 5 hamarkada eta gero, itsaso herria berriz ere udalerri dugu. Herri ekimena izan da prozesu hau bere hasieratik. Eta horrelakoetan garbi ikusten da, herritarren borondatea, jardun eta borondate politikoarekin gauzagarria dela. Itsasoar naizen aldetik, gaur ofizialki agintea hartzen duten 5 itsasoarrei ere zorterik onena opa dizuet. Badakiten zerbait esango dizuet. Eta da, ardura handia bada ere, ezer gutxi dago norberaren herriaren kudeatzaile eta ordezkari politiko izatea baino. Herriaren alde lan eginaz. Lan gogorra da, baino pena merezi du. Beraz, animo eta eutxe horri. Inoiz baino gehiago, herritarren garaia da. Bilba zuek! Gaur gure herrian urrats handi bat bizitzen ari gara eta pozik partekatu nahi dut zue guztiokin gaur 5 hartu dugun ardura herriarekin leialtasunez beteko dugula. Udalerri izaera berreskuratzeko ahaleginean jardun dugu buru belarri eta hemen gurekin zaituztegu lorpen honetan bidelagun izan zaretenok. Eta gugan sinetsi duten beste hainbat eta hainbat senide eta adiskide ere gogoan izan nahi ditugu. Alkatetzaren makila hau itzuli da itsasora, baita orduko altzariak, artxibo historikoak, hoe guztiek izan garena erakusten digute, orainari eta etorkizunari ateak irekiz. Lizardiren euskal pizkundea olerkiaren zati batekin bukatu nahi dut, edozein pizkundek garaikide bihurtzen baitu poesia hau. Hil ez da eta ez da hilko guk ez badugu nahi. Bizi irrikaz zegoen gure maitasunaren zain. Haren susper beharrez goazen noranai. Bizkor urra ditzagun malkar eta zelai. Egizuten irekin aberri bidea. Bildu dezagun nonai asaben lorea. Ta gaurdanik goritu gure sukaldea. Eskerra guztioi eta herrigintza oparoa suerta dakigula alegin eder honen.
egotea hori badala, diputatu nagusi bezala, Gipuzkoa bezala, goierretar bezala eta bezaindar bezala, hendik horrela, onduan, gure herri onduan beste herri badautagulako mugan, ez. Esan beharra daukat, lehenik eta behin, une historikoa izanik ere, gaurkoak betetzen duela eta baita ere oker bat zuzentzen duela. Injustizia historiko handi bat herri honekin egin zena 1974an. Garai hartan Frankok egin zuen injustizia handi bat. Ni konpromiso hartzen dut herritar guztien aurrean. Eta esan beharra daukat, aldertatik behintzat, Imanolek esaten zidan, eta goeneko enongo arduradunek zerrenda bat daukatela. Desatzen garen, jakiteko ze lehentasun dauden herrian, eta elkarren artean aldugun horrian aurrera ateratzeko. Elkarlanean eta auzolanean. Eskerrik asko eta bide.